Harrapasank Bilboko gazteen dohaiak topatu eta taula gainean erakutsi nahi dituen ekimena martxan dago jada. Lehenengo castingak aspaldi egin ziren eta lehenengo proba horietan aukeratutako taldeek asteak daramatzate entsaioetan. Eta orain apirilean egingo den gala handian parte hartuko duten taldeak aukeratzeko garaia heldu da. Esan bezala taldeek asteak daramatzate entsaiatzen, baina bide horretan ez dira bakarrik egon, Galder, Aiora eta Jokinen laguntza eta aholkuak izan dituztelako. Ez da erreza izan, aukeraketa hau egitea, baina ondino badago leku gehiago finalean, beraz. Niretzat esperientzia berria izan da eta oso polita. Aurreko castingean egon ginen eta ez genituen ezagutzen eta orduan izan zen balorazioak ematea eta ikustea gainera adin horrekin zelako espektakuloak egin ditzaketen ala ez, eta hori baloratu eta zaila zan. Gero gainera hori egon gara talde batzuekin lanean, eta ja orain ikustea eta ezagutzea eta jakitea be bai umea direla eta ondino ba lotxa eta hori eurekin dagoela, vamos, eta normala dela. Baina niretzat oso esperientzia polita izan da. Eta ikustea jendea ari dela ba, dantzan eta kantan eta oso esperientzia polita. Bai, nik uste politena izan dela, hombre, hemen eskenatokian ikusten duguna polita da, baina politena izan da eurekaz lan egitea, ez da? Eta gainera, umeak, nik ez nuke esango gazteak, ez da? Jo, ja. Eurek entzuten batzue. Ez, ja. Bueno, eta ze freskotasuna duten, ez? Eta ze gogo eta ze energia, ez? Eta hori haiekin konpartitzea oso oso polita da, ez? Oso pozik. Lan asko egin dugu eta oso pozik gaude guztiok. Ba, 2 aste egon gara Galderrekin. Izan dira maitia, baina orain ere kantuak ez du zure doinua. Jakin inor ez bezala, maite izan zaitudala. Nik uste gainera oso ondo dagoela talde lana bultzatzen delako. Bueno, badago batzuk igo direla eura bakarrik eszenatokira eta hori bale, baloratu egin behar da. Eta gero talde lana be bai, nik entsaiotan ikusita eta hori oso oso inportantea iruditzen zait eta interesgarria, ze azkenean, azken finean taldean lan egitearena zaila da eta egunean eguneko kontu bet, así que. Ba, eta Jokinek diona egia da, ez? Gazteen artean sormena bultzatzea hori itzela da. Ez daitezen egon, ez? Ez dakit, edo nun botata edo, be bai, hori ondo dauela, eh? Dan, baina, bueno, baina gu hirurok ba, sormen mundutik gatoz, ez? Orduan, claro, hori hedatzea edo zabaltzea, ez? Ba, gauza bat da. Jolasean, olatu ziprestin artean. Dantza bat, dantza estilo asko elkartuz eta azkenean, historia da, apur bat serio gaudela eta gero ja jai batera sartzen gara eta guztiak oso ondo pasatzen dugula. Gazteak dantzan eta abesten ikusi ditugu taula gainean, publikoa aurrean izan dutela lotsa alde batera utzita. Bueno, lotsati, zera, lotsatiaren irudia, ba, nik uste dut gero eta bazter batean geratzen ari da, ezta? Denok disfrutatzen dugu pilo bat, kontzertuetan, ikuskizunetan, antzerkietan, dantzaldietan. Nik uste dut gero eta irekiagoak garela baita ere, eh? Esan daiteke, kulturalki ere gero eta zabalagoak garela. Bai, eta lotsatiago igual eskenatoki gainean egoteko, baina, hemen gurean pilo bat kantatzen da, afarietan edo ez dakit nun kantatzen da, erromeriatan, itzela da, ez jendeak nola dantzan egiten duen, orduan, agian ez gara horren exhibizionistak edo, ez, tablau batean egoteko, baina lotsatiak, ez dakit. Dizdirazank Bilboko udalak antolatu duen ekimena da. Gazteen artean sorkuntza sustatzeaz gain, euskara ikastetxeetatik atera eta aisialdiarekin lotzea da helburua. Baina zelan moldatzen dira gure gazteak euskararekin? Ondo, ondo. Bueno, ondo, normal, eta horrela izan behar du, ez? Normala izatea ondo dago. Egoera normala bizi ez duen, hizkuntza baten, ez, edo. Behar dugu, ez nekeak, ez dakit zaharra, gora, gora, neska mutilak, a, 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 go, Euskaldunak gara, Euskal Herrikoak, ez nekeak, Gaurko castingean Aiora, Jokin eta Galder izan ditugu epaimahaikide. Lan latza gaurkoan hiru laguneri egokitu zaiena. Finalera pasatzen dira, beraz, zorionak guztioi, egindako lanari esker, ikusten dugu oso zaila zela aukeraketa egitea, beraz, aukeraketa finalean izan beharko da. Guztiak pasatzen zarete finalera, zorionak guztioi. Kriston momentu latzak pasatu ditugu. Billetik tiratzeko egon naiz, baina eske ez dut tirerik topatu. Ez, moztu behar izan nun, ilea. Aiora kendu zian. Baina. Ez oso, egia esan oso erreza izan da, eh. Pilo bat lan egin dute umeak eta, bueno, umeak, hori, gazteak. Eta oso gustura gaude gu ere. Lana pilo bat erraztu egiten du, zeren eta ikuskizun on bat ikusten duzunean, ba, bueno, askoz errezagoa izaten da aukeraketa prozesua. Badagolako nondik atera, ez da? Egin dugu gure abestiko dantza eta, bueno, apur bat mugitu, lokaleko leihotiko abestia. Eta, ba, gura izan dugu publikoari ba, espresatu zer sentitzen dugun abestia kantatzen dugunean, eta, ba, hori. Ba, maitasuna adierazten dauelako, zelan mutil batek eta neska batek gura dabe elkarrekin egon, baina ez dakite nola edo. Eta martxa asko daukalako. Lokaleko leihotik ikusi zaitut berriz, fabriketako zirenek ez dute oraindik zein polita gaur ere. Begietan bi lore nora zoazen, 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 jakin nahi nuke. Gala handia apirilean izango da, egun horretarako sorpresa ugari espero direlarik. Guk dena dela espero ditugu sorpresa asko haien aldetik be bai. Bai, hor esan dieguna ez konformatzeko egindako lanarekin. Oso ondo dago, baina hilabete bat dute guzti hori hobetzeko. Orduan, hor haien partetik ere sorpresa espero dugu. Zorionez, gu ez gara epaimahaikide izango galan. Zorionez diot guretzako ja oso zaila dalako, ez? Bai, behin ezagututa eta ja jakinda zelako aurrerapenak egin dituzten, ja ez zara objektiboa. Gora, gora, neska mutilak, ah, ah, ah.